Krisiari bidezko eta behin betiko konponbidea bilatzeko aukerari buruzkoa. Proposición presentada por el Grupo Político Municipal Bildu relativa a la oportunidad de buscar una solución justa y definitiva al conflicto del Sáhara Oriental. Honetan ere, hau ere, bueno, gai ordenan sartzea bozkatu egin behar dugu, beraz, honetarako, bale, baina lehenengo bozkatu egin behar da, ea gai ordenean sartzen den, bai? Beraz, puntu hau gai ordenean sartzearen aldeko bozkak. Orain bai. La enmienda es una enmienda de adición o sustitución. Proponemos sustituir el punto número 2 de la moción propuesta por el texto que se aprobó en, perdón, por el texto que se aprobó en el Parlamento, que dice: nos adherimos a la reciente aprobada Declaración de Pamplona, elaborada en la reciente 19 Conferencia de Intergrupos Parlamentarios Paz y Libertad para el Sáhara Occidental, celebrada en el Parlamento de Navarra el 21 de febrero de 2015. Y, por tanto, renumerar los puntos de la moción presentada de forma que el punto número 2 pasa a ser número 3, conservándose el mismo texto. Teresa, problematxo bat daukagu. Ya, es que las enmiendas pueden presentarse antes de iniciarse la sesión. Ah. Beraz, ezin da. Sentitzen dut, baina ezin da. Una pregunta, antes de empezar el pleno en este caso. Bai, claro. Entonces La ha presentado antes. Yo la tenía ya. Ah, ya la tenemos. Beraz, joko dugu, testua, bueno, proposizioaren testua irakurtzera, ondoren betiko moduan eztabaidatzen txanda egingo dugu eta gero bozkatu. Espainia Nazio Batuetako Segurtasun Kontseiluan, Mendebaldeko Saharako auziari bidezko eta behin betiko konponbidea bilatzeko aukera. Etorkizuneko belaunaldia gerraren zigorretik babesteko sortua izanik eta bere helburu nagusien artean bakea eta nazioarteko segurtasuna mantentzea duen Nazio Batuen erakundeak 70 urte beteko dituen urtean. 40 urte pasa dira Espainiak Mendebaldeko Sahara abandonatu zuela eta harrezkero deskolonizatuta dagoen lurralde ez autonomoa da, Marokoren okupaziopean gainera. Deskolonizazio kontuetan Nazio Batuei eta bere estatu kideei dagokie erantzukizun nagusia eta nazio batzuen sortze gutunaren arabera bidezko eta behin betiko konponbideen bilaketan erantzukizunik nagusiena Segurtasun Kontseiluak du. Indarreko legediaren babesean mozio hau izenpetzen duen talde politikoek hurrengo proposamena aurkezten dute. Erakundearen osoko bilkurak egokia baderitzo eztabaida eta onar dezan. Bat, Espainiako gobernuari, de iure potentzia administratzailea den heinean, Mendebaldeko Saharako idazkari nagusiaren lagunen taldeko kide izanik eta 2015 eta 16 agintaldian zehar Segurtasun Kontseiluko kide ez iraunkorra denez ere, premiaz eskatzen diogu. 1975 urtetik ezkero, bukatu gabe dagoen deskolonizazio prozesuari amaiera emateko bere erantzukizuna betetzea. Herri sahararraren borondatearen adierazpen libre eta benetakoa ziurtatuko duen erreferenduma ospatuz. Deskolonizazio eta lurralde ez autonomoen kontuetan Nazio Batuek finkatutako doktrina babestea. Horretarako Nazio Batuen Batzar Orokorrean 2625 erabakiak zera adierazten du. Herri baten determinazio askerako eskubideak gauzatzeko bideak estatu subirano eta independientea, estatu independiente batekin elkartzea edo integratzea, edo herri batek libreki onartutako bestelako izaera politiko bat izango dira. Hau da hain zuzen ere autodeterminazioaren edukia. Eta beste puntu bat, bakea eta giza eskubideen babeserako MINURSOri, hau da Mendebaldeko Saharako erreferendumerako Nazio Batuen misioa, lurraldean dagoen Nazio Batuen presentzia bakarrari, konpetentziak esleitu diezazkioten arduratzea, Saharar populazioaren eskubide zibil, politiko, ekonomiko, sozial eta kulturalak babestu eta sustatu ditzan. Akordio hau. 2. Akordio hau ondoko helbideetara bidaliko dugu. Errege Etxe Espainiarra, Casa Real Española, Espainiako Gobernuaren Presidentzia, Presidencia del Gobierno de España, Kanpo Arazoetako Espainiako Ministerio, Ministerio Español de Asuntos Exteriores, eta azkenik Espainiako Misio Iraunkorra Nazio Batuetan, Misión Permanente de España ante Naciones Unidas. Sopela, 2015eko martxoaren 25. Eztabaidatze txandan, EJ zerbait esateko? Sí, la moción que se presentó el 13 de marzo en el Parlamento Vasco es la que yo hubiera aceptado, que es con la enmienda que presentaba el Partido Socialista. Entonces yo, si no está la enmienda, voy a votar en contra. Teresa. Nosotros también. No entendemos por qué una cosa que ha firmado por todos los grupos, incluido el suyo, en una institución, no puede ser, no se votan los mismos términos en otra. No entendemos. Ez dizut oso ondo ulertu, baina Gontzal? Bai, gure kasuan ere berdina uste dugu. Parlamentuan onartu zan testua ez da orain onartzera ekartzen duzuen berdina, parlamentuan onartu zana zan gure taldeak sinatu zuena, orduan guretzat egokiagoa da testu hori, uste dugu PSek aurkezten zuen mozioa, testua, enmienda barkatu, emendakina testua hobetzen zuela, gustatuko litzaiguke hori onartzea, holan ez bada, gure bozka kontrakoa izango da. Guk egiten dugun proposamena hau da, parlamentuan beste proposamen bat egin da. Orduan guk honen aurrean defendatu behar dugu. Are gehiago, nik ez dakit nondik etorri dan proposamena, baina guk proposamena jaso dugu Frente Polisarioaren eskutik, eta hauxe da planteamendua. Ez da guk zeo zer gehitu dugun edo kendu dugun, hori argi uzteko. Bigarren txandan bertan zerbait esateko, gero hori? No. Ez? Teresa? Sí. Bai. Si no sabe de dónde he venido, pues la portavoz del grupo del equipo de gobierno está en el Parlamento y esto es lo que se ha firmado en el Ez dut Parlamento. esango, uste dut ez dizudala ulertu. Que no he entendido a qué te referías, no sé qué querías decir. Ha dicho Sonia. Ah, lo de Sonia. Sonia ha dicho. Sonia ha dicho que no sabía de dónde venía la enmienda y la proposición. Y digo que la enmienda viene del Parlamento y está firmada por Bildu. Se ha votado en el Parlamento. No entendemos por qué en un caso se votan en su totalidad y en este caso se recorta un punto. No lo entendemos, es una No. Itxaron, Sonia, itxaron, Sonia. Gontza, zure txanda da, ez? Eta argipen hau idazkariak emango du. No hemos quitado un punto. ¿Qué es lo que ha pasado, Bego? ¿Por qué nos han metido esta enmienda? No, bueno, las enmiendas se presentan antes del inicio de la sesión. Esto, el inicio de la sesión ha pasado ya, no se puede presentar una enmienda. Es que no me refiero a eso. Entonces, no me refiero a eso. Digo que la proposición que se aprobó en el Parlamento contenía un punto más, que no lo he presentado a tiempo, de acuerdo. Que lo que no entendemos no es que no se haya admitido la enmienda, sino que no entendemos que en una institución ustedes, vosotros, votéis una cosa y luego se presenta esta con un punto menos. No lo entendemos. Eso es lo que quiero decir. Vale, eso te responde Sonia. Sonia, zure txanda. A ver, voy a decirlo otra vez, igual para aclararlo, antes lo he dicho en euskera y igual por eso no se ha entendido, pero yo lo que he dicho es que la propuesta que se ha planteado en el Parlamento y esta propuesta, no, nosotros no es que hayamos quitado un punto, sino que nosotros hacemos esta propuesta, que es la que viene del Frente Polisario, sin quitarle ni añadirle ningún punto. Beraz, honekin bozkatzera joko dugu. 10. puntu honen aldeko bozkak, kontrako bozkak, Por lo tanto, este asunto no queda aprobado, beraz, gaia ez da onartu.